Lehenik eta behin bideo honetan ez dugu pertsona lodiez hitz egingo. Azken egun edo asteetan zenbait kilo hartu dituzten pertsonei buruz baizik. Antza ez dute beste norbaitekin harremanik izateko maila ematen. Hori jakinarazi zaie Beautiful People webgunetik. Euren itxura behar adina ez zaintzeagatik. Webguneak eskatzen duen maila ez emateagatik, gizentzeagatik kanporatu dituztela. Gizentzeak antza zenbait eskubideren urraketa ekar dezake. Hori bai, kilo horiek galdu bezain laster berriz ere gizarteratuak izango dira. Webgune honetan ongi etorriak alegia. 5.000 pertsona inguru kanpora. Tartean Italia, Frantzia, Turkia edo Errusiarrak. Euskaldunik bat bakarra ere ez, zorionekoak gu. Harremanetarako webgune honen funtzionamenduaren arabera, erabiltzaileen artean aukeratzen dira erabiltzaileak berak. Hau da, argazkia bidaltzen duzu eta beste erabiltzaileek erabakitzen dute zure maila egokia den ala ez, behar adina flako zauden, behar adina eder zaren. Nori axola zaio, persona ona edo txarra zaren edo zenbat hizkuntza hitz egiten dituzun. Behar bada webguneari izen aldatu beharko genioke. Beautiful People izan ordez, Superficial People izan beharko luke akaso.